Plentziako udalak kultura agenda hilabetero ekintzaz betetzen duen bezala, hilabete honetan hainbat ekintza antolatu ditu. Ekainak 5ean, turistreatzen kaleko antzerkia egin zen Jaialai frontoian. Ekainak 19ean, Busker Lluís Uribe Kostako musika taldearen kontzertua egingo da Eleiz plazan. Eta azkenik, ekainak 25ean, Sardinerak liburuaren aurkezpena egongo da Goñi portalen. Horregatik, gaur, Gotzone Butron idazlaria dugu gurekin, aurkeztuko duen Sardinerak liburuari buruz hitz egiteko. Al igual que el Ayuntamiento de Plencia cumple mensualmente con la agenda cultural, este mes ha organizado diversas actividades. El 5 de junio se celebró el Teatro de Calle Turistreando, en el frontón Jaialai. El 19 de junio será el turno del grupo musical Busker Lluís de Uribe Costa. Y por último, el 25 de junio se presentará en Goñi Portal el libro Sardineras. Por eso, hoy contamos con la escritora Gotzone Butron para hablar sobre el libro Sardineras que va a presentar. Sardinerak liburua Bizkaiko Foru Aldundiak daukan bilduma baten 5. ipuina da. Ni neuk idatzita eta Kike Infamek ilustratuta. Enkargu bat izan da, guri egin diguten enkargu bat izan da, eta hau aurrera eramateko behar izan ditugu, nik 3 hilabete inguru idazteko, hori izan zen epea, eta, Kikek denbora gutxiago izan du, hilabete eta piku edo horrela, aurkeztu nahi genuen Santurtziko liburu azokan. Orduan, hau izan da apur bat, gu izan dugun epea. Esan nahi dut liburu hau dela omenaldi txiki bat sardinerei, Santurtziko eta Euskal Herriko sardinerei. Hau da, emakume sendoak, mardulak, guzti hori geratu da guretzat eta historiarako eta altxor moduan konserbatzen dugu. 25ean, Kike Infame eta biok egongo gara Goñi portalen aurkezten, eta ganera berak marrazki bat egingo du, eta esan dit, liburuarekin joaten zareten guztion artean zozketa egingo duela. Orduan, animatu zaitezte bertara joatera eta liburuarekin. Liburua alde batetik sardineren bizi modua erakutsi nahi du, hor ilustratzaileak neuk dokumentazio lantxo bat egin dugu, eta hori erakutsi nahi du alde batetik, zelan bizi ziren, zelan lan egiten zuten, eta bar. Eta Josepa protagonista da neskato bat ameslaria, berak aititeren kontakizunak entzuten zituen, eta berak ezagutu nahi du itsasoa barrutik. Orduan berak bidai bat egiten du itsaso ondora. Ipuina horretan datza. 25ean, 7etan, Goñi portalen zuen zain egongo gara, bai Kike Infame ilustratzailea eta biok, sardinerei buruz hitz egiteko eta Josepari buruz.